Gabon guztioi, eskerrik asko natorzagatik. Lehen da bizi izan behar, Koldon Mitxelenako jardunaldi hauek gaur hasten direla, aztertu izegin nahi dugu irratiari buruz, irratia atzo, irratia gaur, irratia gero, iraungote duen irratiak. Ez dakigu, galdera guztioi plazatuko ditugu gaur eta bihar hemen. Eta gaur nirekin daude, horregatik orkestu nahi dizkizuet, Koldo ordu dugetik nire eskuinean, itza irran ereiten Euskal Irratiaren historia du gaia. Euskal Irratian zuten duzueno badakizue, noiz, pastilla bat edo testu labur eta txiki bat zuten dela irratiari buruz eta irratiaren historia kontatuz. Koldo Orduzgoitik kazetaria da, kazetari izan da herri irratian eta beste komunikazio batzuetan, eta Jaulari izan ere komunikazio ardurak izan ditu. Izango du irratia atzo. Eta nire ezkerren dagona da, Arantxa Gutierrez, Euskal Herriko komunikazio zientzietako irrati irakaslea eta informazio zientzietan doktore eta irakaslea. Eta bere gai izango da, irratia gaur, soinu eta kolorez beteriko espazioak sortzen eta mugak apurtzen dituen edabide zahar gaztea. Nik zarrera moduko testu bat idatzi dut eta laburra dut irakurriko dizuet. Gero bakoitza berea azalduko dizue eta gero nahi bali maduzue balako eztabaidatxo bat sortu dezakegu irratiari buruzko funtsezko galderen inguruan. Dena dela eskerrik asko etortzeagatik, berriro esaten dizuet, ze gauza pilo bat zegoen gaur Donostian eta ona etortzea badu bere meritua. Irratia eta memoria. Oroimena alzairuaren antzekoa da, biguna eta moldagarria da, beroan hartuzkero, hauskorra ere bai. Poliki-poliki errementariak eman nahi dion formara moldatzen da, lehen etzena izango da. Hotzean ordea, arma edo tresna bilakaturik baliagarri zaigu. Bere benetako ezaugarriak hartzen ditu, gogorra da, erabilgarria. Oroimen beroa, errezen duen oroimena, baliagarria zaigu errealitatea zer den jakiteko. Distantziak denboran batez ere ematen dio bere balioa. Gaztetan, pasioak arrazoimena gainditzen duenean, ez gara gauza ezer epaizeko, edo gure epaizeko almena baldintzatzen dute bestelako egoerek. Gauzen oinarriari buruz gehiegi pentsatzen badugu, okertzeko arriskoa dago, baina gutxiegi pentsatzen badugu, galdu gaitezke pentsamenduaren muino hutsetan. Gertuko kontue beren arrasto uzten digute, urrutikoak arrozak egiten zaizkigu, besteren bati gertatu izan bali zaizkio bezala, orimena perspektiba kontua ere bada. Behin, esan nuen norbaitek azaldu barko zigula irratiak euskal kulturaren iratzarrean izan zuen garrantzia. Urolako herri batean jaioa naiz, bertan igaro zitzaidan aurzaroa eta nerabezaroa nolabait esatarren. Irratia piztuta egoten zen, eguneroko ordori gainetan, gure etxean. Eta goizero kanta batekin ez nazen ginen, izan ziteken Xavier Lete, Imanol, Antxon Balberde, Benito Lertxundi edo Mikel Laboa, izan ziteken besteren bat. Ez nazen ginen liluraturik, haien kantek esaten baiziguten, garaiak aldatzen ari zirela, etorkizuna eskutan genuela, edo gura dimenean. Irratia musikari lotuta sortu zen hain zuzen. Munduko lehen emanaldia, 1906 izan zen, Reginald Aubrey Fessendenek Gabon gauean Oh Holy Night kanta jozuen biolinaz. Ordutik ona urte asko pasa dira. Ezer ez da berdin. Badakigu, dakigun bezala dena ez dela ezer. Tragedia eta komedia ezberdina direla, drama ere ez dela lehen zena. Karl Marxek esan zuen eta oso aipatua da oraindik. Historia errepikatu egiten da, batzuetan tragedia eta bestetan komedia gisa. Lehenago aspalditxo, hunkigarri zitzaigunari apenas erreparatzen diogun. Ez gara kanta batekin ez nazen ginen eskamotiko haiek. Sekula ez gaude geldi, ez da konforme ere. Bizitza interpretatzen dugu, keinuak interpretatzen ditugun bezala. Bueltak eta bueltak ematen dizkogu bizitzako kontuei,
eta ez dugu erdigun aurkitzen, alegia, Franco Batiato kantatzen zuen grabedade zentro hura. Gauza gutxi geratu dira herri honetan, zauriri gabe. Eta irratia beti esan digu zaurian non zeuden, sendatze ordea bakoitzaren lana izan da. Irratia nolabait beti karri digu konsolamentua, kantak, hitzak, jolasak. Bere presentzia hutsa nahikoa izan da gure biozean dagoen txori hori pozi jartzeko. Gizarte bezala, gertaera askoren lekuko izan gara. Ezin denak antziaren aberrira eraman, badakigunaren antzia hori memodu badela. Esaten ez dena bazuetan, esaten dena baino garrantzitsuago da, eta hori izan ez dena askotan, hori tutakoa baino izugarriagoa, hori mena libre da. Horregatik, ez inor laudatu hori izagatik, ez da errita egitea ere, ez hori izagatik. Eta irratiaz ari gara, eta irratean helburua hori mena bere mugetan gordezea da. Irratea kontatzen dizkigu espazio eta denbora zehaz batean gertatzen direnak, eta esate hutsarekin salbatu egiten ditu gertaera horiek, eta lehendik ez duten balio eman. Eta oroimenari esker badakigu ez garela galduko, ez garela galduko bizizan esparruan, eta irrati izan dugula bizizan garen bitartean bide lagun. Eta bueno, hori zen ere refresioaren koldok. Bestera batera salduko digu irratiaren iragana. Iragana eta orain arteko bidea eta zantzutan. Alde batetik, esan behar 87 urte gorako ibilbide badela, ibilbide aberatsa. Beste berrikuntza batzuk ez bezala, irratia garaian iritsi zen gurera. Euskal Herrira eta beste hizkuntzen denbora bertsuan hartu zuen euskarak irratiaren bidea, hitza irran eraiten. Mila behatzeron eta hogeita bosteko hitzak dira, ikusi duzu, entzun duzue, eta aipamena egiten du lehendabiziko irrati emisioak Donostian hasi zirenean, Euskal Herrian hasi zirenean. Garai horretatik ez dago grabaziorik, ez zegoan ganorazko grabagailurik. Zein izan daiteke irratitik emandako eta guk ezagutzen dugun lehendabiziko grabazioa. Balitekena hauxe izatea. Txirrita zen, bersoa kantatzen, berarekin batera Asteasu. Grabazio hau 1927koa da. Pentsa dezakegu, tesia da, ez dut aurkitu horren konfirmaziorik, baino nik uste dut iritsiko gehala aurkitzea, hau 1922an hasi zen Euskal Irratsaioan jarriko zutela, jarri zutela. Joseba Zubimendi, Ander Arzeluz zien irratsaio horren atzetik zeudenak. Eta ezagututa bi hoiek, Joseba Zubimendi bereziki, seguro, hau jarri zuela. Horrela esplikatu daiteke agian, zergatik, irratsaio horretan pasazien bersolarien artean, eta pasazien pila bat bersolari, hoien artean ez zegoen Txirrita. Badakigu nolakoa zen Txirrita, oso zaila zen eramatea garai hartan zuzenean egin bertzan irratsaio batetara, baina seguro hau jarriko zutela. Hala ez balitz ere, grabazio hau Euskal Irratiaren historiako parte da. Entzuleak gogoratuko duzu egon da, eta horretan gogoratuko dituzue orduarik.
bere garaian, bere garrantzia izan zuelako, eta gure ustez urrats bat, handi edo txikia, aurrera eman genuelako, 24 ordu euskaraz eginez, gaur gogoratu eta nolabait ospatu egin nahi genuke. Orain 10 urte eta gogoratu 1976. urtea zela, itxaropen edo espektatiba batzuk sortu ziren. Esperantza ideio bat. Bai, esperantza ideio bat. Ez dakit horrela ze hasi ginen edo horrela hasi ote ginen errezeluan dauka gure gehiago batian. Bueno, ni pizka gogoratzen ditu, baina ez da ni ere ez naiz gogoratzen guztiz, zeuen arteko xehetasun guzti eta azkenean gaina xehetasunak eraman egiten ditu. Denborak eramaten ditu eta nire burutik ere xehetasun asko eta asko eramatu, baina bai gogoan dut esperantza ideia bat izan zela gure hasiera jarri genuen abestietako bat. Baina oker ez banago hasiera eman genien txerritaren aso batekin. Egun haietan gure belarrietara eta jakinetara etorri zen txerritak bazituela bere ahoz grabautako berso diskak. Horietako bat eskuratu genuen eta hortik berso bat entzunez nola doala entzunez, diska zaharrak zirenez, zerbait ulertzen zen eta hori jarriaz eta erritzi handi gautaz gaur egin zigin genuen. 25ean hartu zuen lehendabiziko aldiz irratiaren bidea euskarak, baino irratigintzaren sorrera 32ean jarri behar dugu. Eta horren atzean, Ander Arzeluz Luzear eta Joseba Zubimendi ditugu. Beraiek eragin zuten eta beraiek zuzendu zuten lehen euskal irratsaioa. Oroitzen naiz, Joseba. Atzo, zinean izana nauk, gabero radio entzun ohi diat. Eta antzoki zine eta radio nastu dituk koktelik bigorienean. Burua zoratu ziratek. Eta irudipenik zalapartarienak irten nahi bizian zebizkiat. Irudipen zoro horiek Eusko Gazteriara eskaini nahi zizkio bat. Zoro batek ehun zintzo zoratu ohi ditu ala etziotek ba? Ia ba, zorakeriabek norbaitek egi bihurtzen ote dizkiken. Antzokia, teatroa, irudigitegia, zinea, irratizkina, radioa. Azer irulagun gure zabalkunderako. Ta irurok gure deiaren zai-zai bezala dauzkagunak. Jakina, gauza guzitarako bezala, diru apur bat behar. Ta diru apur hori duanaren eskutatik ezpadator. Aurten, martxoaren 2an, 80 urte bete dira euskal irratigintzaren sorreratik. Hemen bertan ospatu genituen 80 urte horiek. Joseba Zubimendik emandako irrati onespenarekin, emitearekin esango genuke gaur egun, hasi zen irratsaioa. Entzun hemen EAJ Union Radio Donostia, Igeldo Mendian jarria. Eta hau izan zen lehen euskal irratsaio baten sintonia. Jeiki jeiki. Irrati sendoa, berritzailea, punta-puntakoa, ehunaka lagunen artean egindakoa, elkarlanean. Estreinoz betea, entzun bestela Aitzolek, Lizardik idatzitako egamin poemari buruz, idatzi zuena. Donostiko ibaitetxetik esateko asmazuan egamina hau Lizardik. Azken-azkenetako olerkia izango dugu hausia enoski, olerki mehalina. Irraitotxak diran bezinanin eta meak, egaminez ikurutako hotx abrigarriak bezala. Arritasun honek dakarkio olerkariari irudipen eta gogoaren egamina, ezin geldi egona, irudipenaren bihurritasunak barrenak irimatzen zion. Gogo barneko egaminak sortu arazitako bertsoak, irraitbidez, ogustekoak. Etzien makalak ez eta izugarria egin zuten. Eta egin zutenaren zabalpena multimedia egiten zuten beste beste alabeharrez, orduko ohitura baitzen. Horri esker, gaur egun posible zaigu ordun egindako irrati hori berregitea edo jakitea zer egin zuten, baino ez zegoan grabaziorik. Oso gutxi daude garai hortako grabazioak. Hoietako bat Katalunian egindako irratsaio honena da. Estudiar a las tres. ¿Cómo es esto? Yo arriba a casa a las cuatro y he dicho, a una, a las dos y a las tres, ya.
noche un trabajo nocturno. ¿Qué hace? Me cita de noche. Cumple los parados, ya sabe, ¿eh? También me han dicho que en el Japón hay un banco de arena rodeado de un mar sin fondo. ¡Oh! ¡Qué peligroso debe ser un banco sin fondo, Roy! Terrible, hijo. Qué peligroso debe ser un banco sin fondos. Ezaguna gertatzen da, ez? Honetan oinarrituta, personaje honetan oinarrituta, Ander Arcelusek eukizun idea bat. Zergatik ez dugu euskeraz olako gauza bat egiten. Personaje horrek egiten zuen Toreskik eta Sabeliztuna zen eta berak ahotsa jartzen zion Miliu 7 urteko ume bati. Bueno, ba Ander Arcelusek egin zuen hori bera, baina kasu honetan ahotsa jartzen zuena eta berez ura antzeste zuena bere alaba zen, 8 urte zituen, Amale Arcelus. Aizkotxo eta anaitzak. Euskaldun neska mutiko guztiak hause. Aizpatxo eta anaiatxoak. Euskaldun neska mutiko guztiak. Agur. Ni zuek bezelako xea naiz. Zuek bezelako xea. Badakit batzuek, sorginen bat naizelakoan edo, ni ikusteko zaleturik daudela. Banie naiz, ume mukizu bat besterik. Honen txikia naizela ikusirik, herri batzuetan harrituta gelditzen dira. 8 urtekoa Goliat baino handiagoa isatea nahi ote zuten. Ta ez dakit zer karretzen ditun. Nik gauza harrigarririk egin aldet ba. Edo zeinek esango luke, irri egiten duten kopinak, edo bakarrek ibiltzen diren automobilak, nik asmatutakoak dirala. Euskera hitz egiten badakitela ikusteak, harritzen ote dituen, esango nuke batzuetan. Zer da? Nola hitz egin behar du aurre euskaldunak? Ia, esala zuen? Joseba Zubimendiri esker, beste abeste iritsi zaigu, lan guztionen memoria. Hemen Koldo Mitxelenan gordea da eta 80 urte bete zirenean aukera izan genuen altxor hori pixkat aurkezteko eta erakusteko. Hor daude kontabilitateak, hartu emanak eta hainbat prensa dosierra. Baina hor falta direnak hemerotekatan ditugu. Eldian, Argian, Euskadin, El Pueblo Baskon argitaratuta. Posible zaigu 32-34 egin zan irratsaioak guztiak rekuperatzea. Hortik aurrera etenaldi badago eta bueltatu ziren berriro irratian euskeraz irratik gintza egitera, baina egin behar izan zuten olako sasian neurri batean eta propaganda gehiagirik eman gabe. Oso bitxia da ikustea nola irratia egiten ari diren, baina egingo ez balute bezala. Eta egin zituzten gauza izugarriak, zeren izugarria da, 1935 irailaren 19 zuzenean Donostiako estropadak ematea. Lehen aldiz eman zituzten. Joseba Zubimendik eman zitun, eta orduan uain bezala estropadak izugarrizko eragina zuten. Agian orduan uaindik gehiago, bera, ze idatzi zuten urte hortan bertan Eldia egunkarian. Estropadak, San Sebastian Donostia bihurtzen duten estropadak, zorionekoa bitez. Gutxi egin zutela, 1936 martxan jarri zuten lehendabiziko Euskara ikastaro multimedia irrati bitartez. Multimedia zen fitxak publikatzen zirelako eta gero irratsaioak egiten zituztelako. Amale Arcelus oraindik gogoan du. Euskara metoda argentzio egiten gara bera. Irakazen bera gaur bat egin da, nik erantzio. Honek bakarri problematxo bat du, eta da, lehendabiziko saioa egin zutela ekainaren 12 oso kerez banago, astelen eta ostiraletan egiten zuten, eta 36 uztailaren 17 ostirala zan. Luzearrek, seguraski, irratsaioa bukatu, eta fite juntzan, Legazpikalean, Eusko Alderdi Jeltzaleko hainbat kidek egin zuten bilera batetara. Ordurako iritsiak ziren Afrikatik, Melillan matxinada bat zegoela, baina oraindik hori bakarri zen, eta gau osoa pasazuten bileran erabaki bat hartzeko. Urrengo egunean, 18 de julion, Manuel de Irujo eta Lasarte diputatuek erabaki horren berri gobernadore zibilari ematea joan ziren, eta
arratsalde hartan bertan irrati bitartez zabaldu zuten. Erabakia zan, Errepublikaren alde eta demokraziaren alde eta estatu golpearen alde azaltzea. Hor egon zen lehendabiziko posizionamentua, urrengo egunean Eusko Alderdi Jeltzaleak hartu zuen Bilbon egindako beste bileran ja definitiboa. Utziko ditugu gerra garaiko irratiak, badago zer esan eta ze kontatu eta jauzi bat egingo dugu. Eta jauzia, abarkatu, aipatu dugu 36an egintzala lehendabiziko aldiz lehen euskara irrati bitarteko euskara metodoa, ba handiko 30 urtera gutxi gora bera Jon Oñatibiak jarri zuen martxan urrengoa. Salto egingo dugu, utziko ditugu hor aztarna guzti horiek eta zertzela da hauetan joango gera ahots eta personaje importante batetara. Aita Alberto Onaindiaren gana. Aita Alberto Onaindia Kalonjea izan zen BBC-en lehendabizi Bigarren Mundu Gerra garaian eta ondoren Radio Parisen irratiko personaje oso importantea. Radio Parisen Padre Olaso ez izenarekin zen, aritu zen irratsaioak eginez, 45 minutuko irratsaioak eginez, 46tik eta 1957an Espainiako agintariek, frankistek, lortu zutenen arte irratitik kentzea. Berak irakurri, idatzi egiten zituen eta irakurri egiten zituzten. Hau da, bere ahotsa, irratitik. Con gentileza que agradezco vivamente, la radiodifusión francesa me ha invitado a hablar hoy ante su micrófono para rendir un homenaje a la memoria de José Antonio de Aguirre y Lecube, antiguo presidente del gobierno autónomo vasco en exilio, que falleció a consecuencia de una crisis cardíaca en París el pasado martes, día 22 de marzo. El gran diario parisino Le Monde le dedicaba ayer un amplio suelto informativo con sentidas frases de respeto y elogio. Radio París izan zen askatasunaren uina eta Euskal Irratiaren pausalekua. Bide batez, Frantziako kanpoko emanaldietan, frantximenta kanpoan uso eta etxean otso izaten ohi baitira. Jesus Insausti Uzturrek berezko saioa izan zuen. Euskaraz, ikerketa hauetan edo Euskadi Irratirako lan hauet egiterakoan, altxorra hau aurkitzeko aukera izan dut. Eta benetako altxorra da. Da, 1900 eta 1949ko aberri eguneko buruzko irratsaioa. Pena da, ondoren sartzen dana da Xavier de Landabururen elkarrizketa bat, ahotsa, oso interesgarria eta oso bitxia. Euskaraz egindakoa, oso txukun egindakoa, eta esaten dizuet. 1949ko aberri egunari buruzko saioa da. Arazoa hemen dago, hemengo grabazio honetan, zeren osori daukagu, ondo daukagu eta entzuteko moduan dago. Zer ez zan izango, garai hartan, iaia eskutuan, edo iaiari gabe eskutuan, irratitik, Paristik iristen zien olako gauzak entzuterakoan. Esate baterako, Salvadorrek Parisen Agirre lehendakariaren oroimenez kantatutako bertso hau 1960ko udara hasieran. Lehendakari maitagarria ari zantzi alamia
beheria, baina zito pilara izgaitezen, uti gaitu zurgidea. Irurogei garren hamarkadako lehen urte haietan Euskal Irratsaio ugari egin zituzten Radio Parisen. Hala nola, Irrintzi. Eta Irrintzi Donostiarra hau jarriko dizuet, aztarna moduan eta entzuteko, zeren bitxia da, Julian Antonio Ramirezek eta Jesus Insausti Uzturrek egina da, eta besteak beste, beste lagun batzuekin batera noski, bata Alderdi Komunistako kidea, bestea Eusko Alderdi Jeltzalekoa, Radio Paristik herriminez bere Donostiari buruz. Amaituta Euskal Saioak, Julian Antonio Ramirezek Radio Parisko gaztelaniazko esatari nagusiak segitu zuen noizean behin Euskal Herriari buruzko emisioak eta informazioak emanez, eta elkarrizketak egiten. Bueno, ibili gea
atzerrian eta erbestean, goazen orain beste Euskal Herri batzuetara. Batzuk, emanaldi batzuk gureraino iritsi dira. Joseba Etxarrik ezagutzera eman zizkigun esate baterako Buffalo, Wyoming egin zuten irratsaioa. KBBS Radio Buffalo 1450 on your radio dial. It's time now for the Basque program, an hour of music, news, messages and views, presented and sponsored by and for the Basque people of this area. Eskualdunak, hemen gira mutsu bat, Andre de Mari egunean, eta ni biziki konten nintzen ikustia kanpoan. Baina oroitzean galdua genuen, Boisen 1950ean hasita eta 1987 arte egin zen Euskal Irratsaioa. Guztien artean nagusiena, Onda Amedian egina, lehen urtetan, emisora handi batean, Ipar Ameriketako mendebalde osoan, Kanadatik hasi Mexikoraino entzun zitekeen. Ameriketako Euskal Herriaren zerbitzura. Jose Mari Iriondori esker iritsi da gurera grabazio hau. Espe Alegria, Espektazion Izarra Etxeberria izan zen irratsaio honen egile nagusia. Oso emakume importantea Euskal Irratiaren historian. Patrizio Etxeberria industrialaren iloba, bere arrebaren alaba zen. Mari Carmen Egurrolak, kontatzen digun moduan, Ameriketako Euskal Herriari zerbitzua eman zion irratia eta irratilaria eta emakumea izan zen. Bizi izan bera eskaldune, eskalduneri laguntzeko, eta berak egin ba, bueno, lehen goz nire bizetu nahi zitezan,
beran bosa, egote zan programie, domeka guztizetan, ordu beteko programie, ez da zinio gogorrien, eta berak egitu zuzen esaten, ba, nortzu jairu zien, nortzu gizien, nortzu egunetien, eta jentiek esan ditutzen, ba, ezpe, nire haman egune dator, da pintzu plaka bat. Eta bizu eta bizu badeko zu, berak izate ban, bai, edo horren antzeru badeko, basko eki ban, asko, asko. Berak pinte bat, da bat, horzik izaten zen, no, entzun, zer, nire da zer entzako zen edo zoz errezpe, dole txin. Eta guk errezen gero zenak, bai, baina gure baino, guk baino ondino begeizo, ez du metu be, hartzaini, mendizin dut zenak, ari ze euskal musiki entzuten da berbie, zer, angorra dizuet, ba, ingles, da, ez eren entzuten baina ezpe, ba, gainera notizizek, nortzuk etordien euskal herritxik, boizera, nortzuk doizen arutz, eta egero euskal herriko notizizik bebai, deportik bebai. Hori da irratia ez, komunikazioa, ba, hau ere euskal irratia da eta oso importantea. Amaitzea noa, baino amaitu horretik bai apunte bat egin nahi nukela, Arrate irratiari buruz. Eta Arrate irratia 1979-tik 1974 arteko Arrate irratiari buruz. Aztertu beharreko irratia. Ausartzen naiz esatera, Pedro Gorostidik sortu eta zuzendu zuen irrati hau izan zela urte haietan euskarazko irrati nagusia. Bertatik errepikatzen ziren bestea beste La Voz de Gipuzkoan egindako euskal saioak, abakizue Maria Dolores Agirre, Jose Mari Etxebeste, Manu Oñatibia, Enrique Zurutuzak, Baserrik egindako saioak, eta saio berezituak egiten zituzten. Hor ikusten dugunez, esate baterako, Julene Azpeitiak egin zituen irratsaioak, edo Carmel Esnalek. Eta hau, entzuten da hau, zine kritikari buruzko saio hau, Carmel Esnalek idatzitako hoietako bada. Beste hau, emakumei zuzendutako irratsaio da, baita ere Carmel Esnalek idatzia. Gogoan izan, hori denbora honetakoa dela. Muy buenas tardes, amiga radio oyentes. Tras los compases de la sintonía familiar, se encuentran nuevamente con ustedes en el programa consultorio Elena Francisca. Dar mitad, señor Pietre. Horrela zen,
eta bien arteko konparazioa egin ezkero, ba, zuek atea kontuak. Azken apuntea, Arrate Irratiari buruz. Publizitatea. Iruko iragarki bada, kirol saio baterako prestatua. Eta bazeuden baita ere oso ohiko azienak, eta hau, hau irratsaio hoietako daukagun erakusgai bakarra da, Maria Dolores Agirreren emite bada, emite edo publizitate iragarki bat, Arrate Irratian egindakoa. Hau, honen bitartez jakin dezakegu ze gauzak egiten zituzten Laboz de Gipuzkoan, zeren norko fondo guztia galdua da. Lehen esan bezala Donostiko Kaja Horros Municipalari esker, eratu dugu gaurko irratsaio hau. Eta honeaino iritsiko naiz, bestea beste, badago beste ibilbide bat hemendik aurrerakoa, segurazki askoz ezagunagoa, eta kontatu beharrekoa, eta da Loiola Herri Irratiaren sorrerakin hasten dana, ondoren Donostiako Herri Irratia Jesuit ekartzen duten momentutik segitzen duena, Bilboko Herri Irratia Herri Irratian buelta ematen diotenean ibilbidea daukana, 24 orduak euskarazetik pasatzen dana, eta hortik zuzen zuzenean Euskadi Irratiaren sorreraraino ekartzen gaituena. 24 orduak euskaraz, horretako deigarri izan da, edo hasiera izan da, beste abeste erakutsi zuelako posible zela 24 ordu euskaraz aritzea. Bueno, mila esker, Koldo, zure zure jardunagatik, eta orain Arantxa Gutierrezek adieraziko dugu, ba hori, soinu eta kolorez betetako espazioak, eta hori, kolorei buruz oztagit. Gaixo, arratsaldeon. Irratia gaur zen gaurko hitzaldiaren izpide, eta pentsatu nuen, gauza askotaz hitz egin aldut, krisiari buruz, nola krisiak jotzen du irratietan, ere asko daude hainbat irratietan, azkenengo urtean itzi dira hainbat irrati, esan erran, Anboto Irratia, Goierri Irratia, beste batzuk. Hitz egin alnuen ere azken maiztasunen banaketaz, EAN egon den maiztasunen azkenengo banaketari buruz, deskontu denboran egindakoa, eta nolabait saritu dituztenak Madrilgo irratiak, kanpoko irratiak eta ez bertakoak, naiz eta euskaldunak tartean egon. Hitz egin alnuen, hildo horretatik, gure dialean euskarak duen leku gutxiari buruz. Nola, nahi baldin badugu hainbat irrati entzun gaztelaniaz entzun behar ditugula, kirol irratiak, marka, ekonomiari buruzkoak, rokari buruzkoak, gaztelaniaz edo frantsesez ditugula, eta nola euskaraz baditugu irrati publikoak, Gaztea, Euskadi Irratia, ITB Kultura, eta gero txiki asko, hortik sakabaratuta daudenak. Hitz egin alko nuen ere pirateriaz, pirata asko daude irrati dialean, pirata asko sartzen direnak, eta nolabait oztopatzen dutenak beste mezu batzuk entzuteak. Hitz egin alnuen ere, nola irrati erraldoiek, irrati handiek, egiten dutena dela beti gauza bera esan, berdina, esango nuke, bai. Gauza berdina, ze matizak badaude batetik bestera. Baina tertuliak, informazio politikoa, futbola, ze hori ere ez da kirola, horretaz ere hitz egin alnuen. Hitz egin alnuen ere, eta komentatu alnuen, nola gure fakultatean ere irratia iaia desagertu da. Egin digute oso irrati polit bat, baina ez erabiltzeko. Ze orain arte ematen bagenituen, ze ikasgai hemendik aurrera bakarra emango dugu. Horretaz hitz egin alnuen, baina horretaz ez nuen hitz egin nahi. Positiboan hitz egin nahi nuen,
eta horregatik izenburua. Soinu eta kolorez beteriko espazioak sortzen eta mugak apurtzen dituen edabide zahar gaztea. Zahar gaztea, zaharra da, 80 urte iaia, daukala Espainiar estatuan. Lehenago asmatu zen, baina nola baita ulertzen dugula esan hemen komentatu duen Eskoldok, 80 hemen ez, Euskal Herrian. Baina oraindik gazte dago, oso gazte, eta gazte dago moldatzeko gaitasuna erakutsi duelako. Esan zuten, telebista asmatu zenen, esan zuten telebistak akatuko zuela, eta ez zuen akatu. Esan dute ere, internetek akatuko duela, internetek ez du akatu. Esan zuten Facebook, Twitter eta lakoek berarekin amaituko zutela. Eta ez da hil, oraindik ez da hil. Eta gazte dago, eta oraindik badauka gogoa, eta hor dauden pertsonek badaukate gogoa esperimentatzeko, jolasteko, amets egiteko, munduak irudikatzeko, irudiak sortzeko, ze sortzen duen. Eta gaztea dago, oraindik behar dugulako. Ni galdera hauek egiten ditut askotan irratiari buruz hitz egiten dudanean, eta hilda dagoela esaten diatenean. Autoan zaudenean, nor laguntzen zaitu? Telebistak? Twitterrek? Facebook? Zein sintoniak dauden zuen bizitzan? Etxean entzuten zen herri irratia, etxean beste etxe batean entzuten den Bizkai irratia, Euskadi irratia, aizpak edo nebak entzuten duen gazteak, edo hor daukasun lagun borrokilak entzuten duen alabedi, zein dan zure soinu banda. Zenbat kostatzen du irratia aparatu bat? Nori ez zaio gustatzen, eta hori oso importantea da, historiak entzutea. Ze umeri ez zaio gustatzen aitak edo amak kontatzea historiak. Nori ez zaio gustatzen kanpamenduetara jutea eta norbaitek beldurrezko historia kontatzea hor inguruan gaudela. Eta zein izan dan irratianen ikusi duzun azkenengo albistea, azkenengo iragarkia, azkenengo bideoklipa. Seguro, guztio daukagula buruan. Eta importantena, manual guztietan agertzen dena, katastrofe kasuan zer eraman. Edaria, ura, jararia, eta piladun irrati bat. Edo, orain badaudela, dinamoarekin horiek mekanikoak diren irratiak. Ze argindarrak enduko dutenean, norbaiten munduarekin zerbait jakin nahi baldin badugu, importantea da piladun irrati bat izatea. Eta hori, Estatu Batuetan badakite, horiek egiten duzten bunkerrak eta horrelakoak badituztela. Beraz, irratia bada zerbait erabiltzen duguna, bada zerbait oraindik oso bizirik dagoena, oso tresna baliagarria da. Horregatik, zaharra bai urte asko dituelako, baina gaztea ere bai. Gaztea oraindik erabili behar dugun, askotan behar dugun tresna baita. Eta esan nuen ere, titulan esan dut, soinuz eta kolorez beteriko espazioak eratzen dituela irratiak. Eta justu, asteburu honetan, nengoela horrelako dokumental bat ikusten, eta soinuei buruz ari ziren, eta esaten zuten adituek, ikusten dugunak baldintzatzen duela entzuten duguna. Eta nik irratiaz pentsatu nuen, bere ala, bueno, dena lotzen dut nik irratiarekin. Eta pentsatu nuen kontrakoa, entzuten dudanak ikusten dudan mundua baldintzatzen duela. Askotan, ikusten dudana ere laguntzen didala mundua interpretatzen. Ni goizetik irratia entzuten dut, eta beti banago hori entzuten. Badaukaten nire soinu bandan beti dago irratia atzean, bereziki goizetan, gero ja denbora gutxiago izaten dut. Hortik, gero ateratzen ez eta mundua interpretatzen dut. Egia da, ere, irudi batzuetan apurtzen dutela irratiaren magia. Eta nik beti anekdota bera kontatzen dut. Txikian nientzela, entzuten nuela irratian,
Entzuten nuen esatari bat, asko gustatzen zitzaidan, hain geru zen, zuen izena. Eta behin amak esan zidan, hemen udaletzean zegoela, pinantzeko zerbait zegoela antolatuta, eta joango ginela ikustera zuzenean. Eta pospozik joan nintzen, ni maite mindutan hain geru horretaz. Eta ikusi nuenean, ikusi nuen niretzat zahar bat, izango zituen 30 urte, baina momentu horretan niretzat halako pertsona ikusi nuen, eta zelako desilusioa, ja, ez nuen hain geru entzun nahi. Hori gertatu zitzaidan. Gero ere beste batzuk gertatu zitzaien Gabilondorekin entzun bai, baina ikusi zutenean telebistan arazo bera izan zuten. Magia apurtuta zegoela telebistan. Baina bueno, gustoa gusto. Batzuek esaten didate, askotan, zirrati irratia esan dudanez, irratia iaia desagertzen ari da ikusentzunezko karreratik, ikustekoa importante delako, orduan askok esaten didate hori irratiarekin enpeinatzen izenean, irratia matxuratuko telebista bat baino ez dela, irudigabeko telebista. Eta nik askotan esaten dut, nik askotan telebista entzuten dut, ez daukadalako denbora ikusten egoteko, eta entzuten dut. Eta telebista entzuten duanean, pentsatzen du gauza asko galtzen ditudala. Pentsatzen dut gauza asko ez ditudala ikusten. Eta irratia entzuten duanean, ez dut hori ikusten eta askotan, pentsatzen dut irratian entzun dudan zeo zetaz hitz egiten, kapaz naiz esaten ze koloretakoa den, iaia ikusten dudalako. Izango da beste referentzia batzuk daudelako hortik, badakit, baina batzuetan dut, nunbait ikusi dut, eta ez dut ikusi inon, entzun dut irratian. Publizistek badakite eta horrekin jolasten dute. Orduan, gauean ematen dizkigute iragarki batzuk telebistan, guk ikusteko, eta goizean gogoratzen digute nun erosi aldugun ikusi dugun hori. Eta ikusten, eta esaten digutenean guk ere ikusten dugu ikusitakoa entzuten dugunean. Irratia nolabait ematen du soinuak normalean guk entzuten dugunean bi altabozetatik. Baina irudikatzen du mundu oso bat. Irudimentsio duen mundu oso bat. Eta hori egiten zen ere bai, lehen. Hori egiten zen teknologia berriak ezirenean, baina orain errezagoa da. Eta oraindik teknologia berriak ezirenean ere egiten ziren dramatiko, oso dramatiko landuak, eta soinuak entzuten ziren atzetik aurrera, eta entzuten ziren eskerretik eskumara, eta hoie guztiak, eta nolabait guk espazio horiek imaginatzen genituen entzunez soilik. Ere, ikusi algenituen, entzun bai, entzun algenituen, gaueko paisajeak, beldurra sentitu algenuen, batzuetan hori programa, eta sentitu, orain hendik ere, entzun eta sentitzen dugu. Eta teknologia berriek lagundu dute hori egiten. Orain momentu honetan, errezagoa da horiek egitea. Egiten ziren lehenik askotan badirudi irrati berri bat deskubritu dugula gaur egun, soinuen irratia, baina lehen egiten zen. Gertatu dena izan da, ahaztu egin dugula, eta desagertu dira dramatiko horiek, desagertu direla handi horiek esan nahi dute. Eta orduan pentsatzen dugu ez diogula baliorik ematen orain egiten diren beste saio askoei. Eta sortzen dira, hemen nituen batzuek esandako horren inguruan, ez? Irratiaren inguruan, ze hasiera-hasieratik kontratu ziren horretak. Eta esaten zuten nola hotzak gizakion ingurumena ezagutzeko bidea diren arren lehenengo munduan galdu dela entzuteko gaitasuna eta blokeatu egin ditugula soinuak. Baina hor daude soinuak. Irrati esatari batek esaten zidan behin berak zeukala gordeta oraindik bota zirenen soinuak, ezkerraldeko soinuak, eta horiek galduta daudela, baina bera baditula gordeta. Orain, baldin bagoaz ezkerraldetik ez ditugu alako soinuak entzuten. Eta erreproduzitu behar ditugu, eta efektuen, baina badaude gordeta, baina ez ditugu gorde, zuk Koldok esan duen moduan, hemen badaude hainbat soinu desagertuta daudela,
Ez oso zaila da atopatzea antzinako soinuak, baina gaur ere kostatzen zaigu gordetzea. Eta batzuek orduan galdetzen dute ea irratia itsua den ala ez. Aber itsua den edo bakarrik irudirik gabekoa. Eta horre naiz eta ados ez jartzen esaten dute ez dela itsua. Normalean guk irratia entzuten dugunean guk imaginatzen ditugula espazio horiek. Eta esan da moduan, horretan, gaur egun errezagoa da, teknologia berriek laguntzen dutelako, ze momentu honetan joan gaitezke edonora eta gure sakelako mugikorretik grabatu gertatzen dena. Egia da, ohituta gaudela hori telebistarako egiten, bideoa gainera ondo ordaintzen dira kate batzuetan, eta morboa baldin badaukete beto, baina ere soinuak egin ditugu, entzun alditugu, eta batzutan horiek esaten dugu, bueno, soinu hau, galduko den soinu hau, sakeleko telefono hartu eta grabatu, eta gero entzun gai jarri. Grabagailu digital batekin, orain asko daude, eta oso merke oso kalitate ona lortu aldugu. Gero, edo nork, badauka editatzeko, soinuak editatzeko aukera. Eta hori, adibidez, ondo dakite audiolab jarri dutenak martxan, eta egiten dutenak hotzak irratia. Eta hor dauka soinu, Euskal Herriko soinu mapa. Soinua grabatu, editatu eta entzun gai jartzea. Ordenagailuan konektaturiko mikro batek aukera anitz ematen dizkigu. Egin alditugu gauza, egin aldugu, orain ez dugu behar, lehen oso garestia zen irrati bat montatzea, orain ordenagailu bat izan da, mikrofono bat izan da, eta interneteko konexio bat izan da, nahiko dela irratitxo bat montatzeko. Eta horretaz aparte, badaukagu guk sortu ez ditugunak, grabatu alditugu interneten bidez. Eta horrek guztiak, izatea, lehen ere posibleak ziren, baina kostatzen zen, eta lan handia eskatzen zuten, baina orain edonoren eskuetan egoteak, ekarri ditu soinuak eta koloreak irratietara. Adibidez, albistegietan, orain normala da, albistegi batean, baldin bagaude, ematen baldin badugu manifestazio baten kronika, atzean entzutea soinuak edo pasaden egunean Bernabeun. Guztiok entzun ditugu oihuak Llorenteren alde eta Susaetaren kontra. Eta horiek zuzenean entzuten genituen Atletiren partida entzuten genuen bitartean. Hori ere bada informazioa eta beste aldetik horrek ere erakusten digu hor zelaian entzuten dena. Hori esan beharra dago ere hori irabaze dugula. Ze urte betez ezin izan ditugu soinu horiek zuzenean entzun irratiek ordaindu behar zutelako, asko ordaindu behar zutelako futbol partidak emateagatik. Baina orain sorionez berriro sartzen dira hor zelaietan eta ematen dizkigute zuzeneko soinu horiek. Elkarrizketetan orain egin aldugu elkarrizketa bat izatea bakarrik hitza erabili beharrean, erabili alditugu ere soinuak, gonbidatuaren soinu banda, ez bakarrik musikala, egin aldugu, eraiki aldugu hori. Lehen komentatzen genuen nola karne kruda zen Radio Nacional, Radio 3ek zeukan programa bat, eta sormen programa bat, eta PP-ren gobernuak likidatu zuena, oso kritikoa zelako, eta kritikak ez diela sartzen ere irrati batzuetan. Eta horretaz ere hitz egin alduen, baneukan hori apuntatuta. Baberak egin zuen bere buruari elkarrizketa bat. Elkarrizketa bat bere buruari, bera grabatu galderak eta bera buruari erantzun. Erreza da hori egitea. Sormen pizkat izan da, alakoak egin daitezke. Lehen esan dudana, soinu paisaiak daude, soinu muntaketak, filmen zatiak oituta gaude, politonoak ere entzunat ditugu, soinu efektuak,
eta dramatikoak itzuli dira, poliki-poliki itzultzen adira irratira. Esan dudan moduan, gustatzen zaigulako historio horiek entzutea, eta gainera jendeak eskatzen ditu horiek, dramatiko horiek entzutea. Saio horiek modernoak, ez dira aintzinako irrati novela horiek, non emakumeek beti behar zuten salbatzaile bat, eta gizon batek beti salbatzen zituen, apaisak edo medikoak, ez bestelakoak. Bueno, edo haiekin eskondu nahi zuen abokatu serio bat. Publizitatean, musika oso importantea da irratean, beti izan da, eta jarratzen du izaten, musikak, esango nukenik. Orduan, hori guztia da irratia, hori da soinuz eta kolorez beteriko irratia, egin daitekena, erreza dena egiteko, baina zoritzarrez, irratzaio batzuetan baino ez dugu topatzen. Besteetan, zer topatzen dugu, zein da gaur egungo irratia, pues monokronoa da. Helen esan da, bereziki goizetan entzuten baldin baditugu magazinak, alako programa handiak ikusten ditugu oso errepikatuta dauden abotzak. Eta normalean ez dira jendearen abotzak, baizik eta politikoen abotzak. Eta tertuliak, eta tertulianoak, eta tertuliano gehiago, eta gehiago, salbuespenak daude. Baina irratiak eskaintzen du beste aukera, eta badaiteke, egin daiteke, eta egiten da, badaudela. Eta nik sinesten dudalako irrati horretan, kolorez beteriko irratean horretaz hitz egin nahi nuen. Eta gero esan nahi nuen, ere gaurko irratiak mugak apurtzen dituela. Beti izan da irratia muga apurtzailea. Egunkari bat irakurri alizateko, irakurtzen jakin behar da. Eta haren guztiok, bai, guztio badakigu irakurtzen. Bueno, batzuk behar badauzkagu arazoak euskeraz irakurtzen, ze batua erabiltzen dutela eta kostatzen zaigu. Baina ze ondo ulertzen dugun gure hizkuntzan hitz egiten duen irrati hori. Bizkai irratia Bizkaian. Askok entzuten dute Bizkai irratia oso ondo ulertzen dutelako. Eta beste batzuek entzuten dute beste zera batzuk. Nolabait muga horiek apurtzen dituelako irratiak, ez? Apurtzen ditu zentzu horretan. Beti izan da oso komunikabide hurbila zentzu horretan. Eta soilik hartu behar genuen telefonoa hitz egiteko irratiarekin. Egunkarira bai, bidali alzen, gauzak aldatu dira, internet daukagu, ezin dugu hori ahaztu. Eta gutun bat idatzi alzen, baina ezen ohikoa deitzea, eta zuzendariari eta esan, haizu, bihar albiste hau jarri edo beste hori. Baina irratian, programazioan zehar, bazegoen aukera gauza batzuk komentatzeko. Magazinetan, beste behar bat albistegietan ez. Orduan, hori irratiak lortu zuen hori muga horiek apurtzen. Baina momentu honetan, gaurko irratiak aliatu bat topatu du, eta da internet. Internet, nolabait esan zuten, internetek akabatuko du irratiarekin. Interneten berehalako mezuak ematen ditugu, internet azkarra da, internet donon dago, eta hala ere, irratiak egin dio jokua jarritu dio, eta esan du, bale, nik jolastuko dut internetarekin. Eta orduan internet ez baliatzen da gauza askotarako. Nik adibide batzuk emango ditut. Internet erabiltzen da, esaterako, lizentziarik ez duen irratiak emititzeko. Batzuetan, behar daude pertsona batzuek nahi dutela mikrofon aurrean, itzegin nahi dutela irratiren bidez. Eta egia da oso zaila dela momentu honetan lizentzia bat banatzea, bueno, eren jaskenengoak banatu direla, askoz zailago izango da hemendik aurrera hori lortzea oinen bidez emititzea. Orduan interneten montatzen dute. Hainbat eskolek dauzkate alako irratiak kolore dira lore asko daudela. Zen mapa, irrati mapa ezagutzen ditugu handiak, baina daude hainbat txiki, oso txiki, oso batean heltzen direnak, eskola batean baino entzuten ez direnak.
internetek ere ematen digu beste aukera bat, hori jakin izan bazuten hauek. Ze interneten orain, Erasmusera joazen ikasleek entzuten dute Euskadi Irratia, entzuten dute Gaztea, nola ez? Badoaz, eta gainera, horiek komentatzen dute, ez? Behar bada, etxean, Euskadi Irratia ez dutela etxean entzuten dutela Gaztea, baina Erasmusera doazela beharra dauketela Euskadi Irratia entzuten, jakin behar dutelako zer gertatzen den Euskal Herrian. Badago internet, segurazki WhatsAppak bidaltzen dizkiete elkarri, eta gurasoekin hitz egin ditu, edo gurasoekin eta lagunekin, Skypeen bidez, edo Viberren bidez, bai, baina hala ere, jartzen dute irratia, eta sentitzen baldin badira oso bakarrik Finlandian, Alemanian, edo Italian, jartzen dute irratia interneten bidez. Hori, lehen ia ezinezkoa zen. Ezinezkoa zen, eta orain lehen ba, ziren irratiak ziren satelitez bidali behar zirenan, oin motzean eta behitu erbestean zirenean nola harrapatu behar ziren irrati horiek gure aparatuetan, ez? Zentzu horretan ere apurtzen ditu mugak, beste muga batzuk ere apurtzen ditu irratiak, eta horregatik biziri dago, eta horregatik bada oso erabilgarria. Eta da, hirugarren munduko barrerak, hasiak. Ze guk hemendik ez gara konturatzen. Ia guztiok, etxean daukagu ordenagailu bat, irrati, telebista, ez dakiz zer. Eta medikura baldin bagoaz, orain gainera interneten ikusi aldu ditugu gure historialak, eta hori guztia. Ba, irratia, bada, hirugarren munduan interneta. Eta gainera internetarekin bidez, internetarekin batera, irratiak lortzen du adibidez egitea kanpainak ia zeren kontra, edo egitea kanpainak kolera saiesteko, jendeak bakar-bakarrik garbitu behar ditulako eskuak. Eta orduan, horretan, internet konexio bakarra izan da, herri batean edo ospital batean, gero, internetetik jasotzen dituzte informazio horiek mundu osotik, ze internetek ematen ditu aukera horiek, aukera ematen du gero irratiaren bidez edatzeko mezu horiek. Eta leku batzuetan, Saharan adibidez, piladun irratiak daude, edo mekaniko, ez dakit nola ditzen diren, dinamiko horiek, dinamoarekin irratiak daude, eta irrati horiek apurtzen dute, hori ere da gaur eguneko irratia. Batzuek hilda dagoela esaten dutenean, nik esaten, bueno, joan behar da beste leku batzutara ikustea. Eta haie jasotzen dute, interneten bidez jasotzen dute ospitalean edo junta batean, udal junta batean, jasotzen dute informazio bat, depende kanpaina baten inguruan, eta gero irratia erabiltzen dute hori edatzeko. Ze irratia ere badira, Latinamerikan eta Afrikan dauden irrati komunitarioak. Hitz egiten dugunean, erretaz iritz egin behar dugu. Behar bada astu zaigu guri batzuetan, hori badagoela, irratia bazela momentu batean, laurogeita hamarreko hamarkadan, montatzen genituela irrati horiek zerbait esan behar genuela, eta oso lokalak ziren. Oso irrati lokalak, baina bere balioa zeukatenak. Ba orain, irrati lokal horiek interneterekin bat lortu dute ere sareak egitea, kateak egitea, eta nolabait ikustezina dena, nolabait edo ikusgarri edo ikusgai jartzea, ez? Hori lortzen da. Orduan, horregatik ere irratia dagoela bizirik, ze badago, egon badago, irratiak badira, esan duguna, izaten dira erraldo joiek, mezu berdin errepikatzen duten irrati joiek, eta nolabait bakar-bakarrik islariak aldatzen dituztenak, bueno, islariak ez, tertulianoak aldatzen dituzte, ze bestelakoak berdinak dira, politikoan normalean irrati guztietan ia berdinak dira. Badira irratiak ere, txiki-txiki joiek eskoletan daudenak, baina gaurko irratia ere bada, hori interneten bidez sareak osatzen dituena.
eta nolabait ikusgai jartzen dutena oso nekez ikusten zena, ez? Eta zentzu horretan ere euskarazko irratiek, euskal irratiek badaukate hor nolabait erronka handi bat, ez? Badaude eta gero eta gehiago, ja oso gutxi dira ez daudenak, ze nolabait ere horrela txiki izan da, tokiko leku txikitatik edo bere tokitasunatik abiatuta mundura heltzen dira eta mezu batzuk azaltzen dira. Ni Donostiarra naizela eta Bizkaian bizi naizela, askotan interneten bidez entzuten ditut bestela beste irrati batzuk, entzutengo ez nituzkenak uinen bidez, ezinezkoa zait entzutea uinen bidez. Txiki txiki horiek sikiera jakiteko bizirik daudela. Naiz eta azkenengo hilabetetan pena handiz ikusi dut nola asko desagertu direla. Eta hori da, behar bada, bueno, ba, gauza asko daude kontatzeko, ez, gaurko irratiari buruz, baina nik hori esan nuen, hori zen esatea, bizirik dagoela, zaharra den arren gaztea dela, beharrezkoa dela, beharrezkoak direla guztiak, beharrezkoak direla irrati guztiak, ahoz guztiak, kolore guztiak, eta nire ustez, falta direna batzuetan, badira gogoak eta bitartekoak ideia batzuk aurrera ateratzeko. Eta uste dut, tamales, krisiaren aitzakiz, irratian ere murrizketak egongo direla zentzu horretan, irrati guztietan. Eta hala ere, ziur nago, hor badauden sormenez eta jarraituko dutela lan egiten. Eskerrik asko. Eskerrik asko Arantxa Gutierrezi emandako informazio guztienengatik eta bere gau eta gure gana ekartzeagatik. Ez dakite zuek galderaren bat o buruan ote duzuen, toki librean gauden nahi duzuena galdetu dezakezue. Mikrofona hauziko dizu. Lehenbeziko barkatu, atrobentziaz. Zasen duzu bezala irratiaren magia. Irratiaren magia gaur egun ez dago. Haizen ere, pizten baldi badezu Euskadi irratia, lehenbeziko goizeko goizean, eta gauza berbera, eta personai berberak ere bai. Baina ez hain dela, bost pasei urte gauza berbera egiten ditek. Gero, pizkanakabak eguerri aldean egoezta, real gora, real bera, eta real gora. Orduan, hobeto, zu esan duzun bezala, internet bitartez, begiratu, eta saioak urrengo egunetan, entzun, lasai, zure gustokoa. Barkatu, eh? Bai, bai, ze hori ere bada beste aukera bat, podcast dauzkagu, eta hori nik ere batzutan ez daukate, irrati batzuk, irratzaio batzuk oso interesgarriak dira, baina jartzen duten orduetan nik ezin entzun, eta orduan gero entzuten ditut. Eta horretaz ere aliatu da irratia interneterekin, eta beste teknologiaekin, adibidez batzuetan zuk ez duzu entzun gauza bat, eta norbaitek Twitterren bidez esaten dizu edo Facebooken esaten dizu, entzun, hau, oso interesgarria da, eta horretan, bai, oso ni ados nago. Baina hori ere, badala irratia, eta horretak moldatu behar gara ere, bai. Nik uste dut irratia moldatu behar dela horretara, eta moldatzen dela, eta badaki hori horretara oso ondo egokitzen. Bueno, izlari bakoitzari bere. Koldori, nik ezagutzen ez nuen zerbait, ESPE, Ipar-Ameriketan euskeraz aritu zen hori Legazpiarra izatea. Ta orain 30 urte bete ditugun hontan, Goierriko hitzak galdetu zidan ia zenbait Goierrita, jotedan Euskadi Irratia esan nion, Goierritarrak erabak kontatzea zaila zala, baina Legazpiarrak desente ginala. Bueno, jakitea aurretik norbait izan zala ere. Eta horri lotzen dut, ba, justu egun hauetan, edo justu gaur bialiaten bideoklip batekin.
Patrizio Etxeberria zenaren txaleta, orain herriko etxe bihurtu da, oda, udaletxearen esku dago, eta bideoklipak grabatu dutean barruan. Bueno, urteak pasatzen dira, baina historia batzuk irauten dute, ezta, komunikazioaren mundu hortan, eta orain rock gogorreko edo heavy talde bat bideoklipak grabatu du etxe horren barruan, ondo dago, lotura hori. Bueno, alde horretatik ezagutzen ez nuen hori, ba, eskertuko aldo. Arantxa, nik uste irratia lotu behar degula personaren neurologiarekin. Rebindikatu behar dugu ikuspegi hortatik. Amaren sabelean gaudenean, ezer ikusten hasi baino lehen entzun egiten. Irratia beharko baldin badugu da beti, beti, beti hitza datorrelako irudia baino lehenago. Espe izarra, alegria, hau 1907-1908 jaiotakoa, eta berez Legazpin jaiotakoa. Atxe ermua ingurukoa zuen. Eta figatu bazeate bere euskera, bizkaiera garbi-garbia da, bueno, bizkaiera ermuan hitz egiten den, eta Ibarren hitz egiten den bizkaiera hori da. Bere amazan, Patrizio Etxeberriaren arreba zarra, bi urte, Patrizio baino bi urte zarragoa, eta irakaslea. Eta ama eta biok emigratu zuten Estatu Batuetara. Bera burua, naiz eta bizkaiera egin eta hori dena, gipuzkoartzat zuen, Mari Carmen Egurrolak kontatu zidaren araberarik entzuten nuenean, esaten nuen, hau, eta bereziki, kosta zitzaigun izugarri berearen gana iristea, zeren oroitza neurri batean galduta zegoen, ez? Galduta zegoen, naiz eta idatzita euki, zer dau Gloria Todorika Buenak, Mari Carmen Egurrolaren alaba, biztalde, idatzita dauka honen kronika Urrezandi bilduman, kontatuz hori hor zegoela. Baina eta bere izena ere aipatuta dago, oso okorez banago Oñamendi enziklopedian, baina oso zeharka eta garrantzi gehiagirik eman gabe. Kontuan izan da, zer egin zuen eta zer denboratan egin zuen. Hor dago, momentu horretan egin zen irratirik, Ameriketako Euskal Herrian egin zen irrati nagusia. Lehendabizikoa izan zen, zer da Wyomingoa sei urte beranduago hasi zen martxan, egon ziren Estatu Batuetan beste irratsaio batzuk, baina ez zen hau bezain bizi iraunpen luzea izan zuena, eta hortik aparte emititzen zuen, eta 50. urtean oraindik irratia telebistaren nagusi zuen, emititzen zuen boizetik, uin ertainetan, arratsalde ilunabarrean gauetan, igande gau ilunabar horretan, ez? Orduan bere edapena izugarrizkoa zen. Eta ikusi dugu Euskal Herri bat bazaukala zerbitzura, komunikazio hori gauzatzeko, ez? Ingurukoa eta urrunagokoa. Eta horrela egin zuten eta segitu zuten, Espek 82an utzizun. Irratsaio hauek 82ko irratsaioak dira, bi salbatu dira. Momentu hortan, Donostia Loiola Herri Irratiak akordio bat zaukalako boizeko irratsaioarekin, hango irratsaioak hemen emateko. Eta horietako pare bat gorde izan zituen Jose Mari Iriondok. Eta horri esker iritsi zaigu. Estatu Batuetan badirudi badaudela beste irratsaio batzuk. Eta Espek egin zuen beste gauza bat ere. Momentu honetan boizen dago, segurazki Euskal Herritik kanpo trikitrixa eta euskal musikari buruzko bildumarik nagusiena. Espek bildu zuena. Mari Carmen Egurrola kontatzen zidan, nola jende askok honea etorri edo eskatu hemendik disko bat, eraman, eta nola mendian zegoen hartzai, esaten zion, bialtzen zion, Esperi eta esaten zion, zergatik ez dizia zu jartzen. Eta horrela, eta eman zizkioten diskon bitartez izugarrizko bilduma egin zuen. Eta Ilondoren, hango liburutegian lagata dago horretarako zerbiturako. No, nik daukator ikasle hoi bat, eta berak lekukoa da, nik askota esaten dala soinuak, ze importantzia daukan gure bizitzan. Eta soinua laguntzen gaituela inguruarekin harremanetan jartzen. Eta isolatuago egoten direla normalean entzuten ez dutenak ikusten ez dutenak baino, arazo gehiago kokatzeko.
soinuekin, soinuak entzuten ez ditugunean ere, arazoak ditugu oreka mantentzeko, beraz guztiz aduz zurekin, baina badirudi nolabait bestea erakutsi digutela edo bestea sinestarazi nahi digutela, ez? Irudiak daukala importantzia gehiago eta nolabait irudiek gidatzen dutela gure bizitza eta zera. Baina ni ados nago horrekin eta normalean komentatzen dute hori beti, ez? Nola soinu eta badaude hainbat adituk hori esaten dutena, ez? Nola soinu horiek hitza ez soilik hitza egia da eta hitzak daukala garrantzia handia eta ez dudala komentatu baina komentatu nuen zelago badago irratiak daukan funtzio fundamentala niretzat eta dela laguntzea dena. Eta askotan bakar-bakarrik etzera joan bakarri gaudela irratia pisteak ja ematen du mundu bat sortzen dela etxean, ez da gaudela bakarrik eta mamu asko usatzen dituela. Nez eta gero batzuetan, depende zer entzuten dugun, esaten dugu, bueno, horretarako behar bada, hobeto izilik, baina, bai. Eta ki galdera gehiago dago benik. Ez, bestela handik ingo dut, eh? Ez, zuri, aipatu ez irratiaren magia, eta, bueno, nik ustot irratiaren magia dela hitzaren magia. Azken finean irratia da auskotasunaren auskotasuna, hautsa daraman tresna bat, eta gehatzen den azkenetakoa. Alde horretatik, zuk beste gauza da ipatu zuta, egia da narrazeko almena, ez, narrazeko hori aspaldiko kontua da, hori Walter Benjaminek el narrador teostan esaten du, bi narrazaia klase ez duela lehen, bata kanpotik etortzen zana eta kanpoko historia kontatzen zituena, soldaduzkatik etortzen zana, hori guk ezautu izan dugu, eta beste zen bertan geratuta bertako gauza kontatzen zituena, hori irratiare bada. Baina internet alde batera uzita, nahiz hor sartuko, bada fenomeno bat gaur egun, eta horregatik zure irizan denun jakin. Gero eta maizago ikusten dugu, ikusita entzuten dugu, ba, saio, irrati saioak estreminan bidez ematen direla, beraz, bide bat sartzen daia estudioetan. Esperientziaz badakigu irratian ari zen garenok, kamar bati begiratzea edo mikrofono bati begiratzea gauza diferentea diela. Mikrofono bati begiratzen diozu eta ez duzu imaginatzen zein daukazun horratzean, mundu asko irudikorrago bat imaginatzen zuen. Kamara bati aurrean justu ari zara pentsatzen zeinek o nork, nork den zure o nork ikusten zaituen, ez? Orduan nik magiaren asunto hori galdera ez zuete den magia apurtzen ja momentu horretan, ez? Hitzaren magia hori. Zuk esan duzu aingeru ezagututa eta hori, nik ez nahi zuhor sartuko, ze nik ustu batak ez dola bestak entzen, baina zure iritza egin nahi duke, gaur egun gero eta maizago gertatzen da hori, telebizte eta irratiak gero eta lotuago daude, eta hasi dira ja estudioetan kamara sartzen, guk ere egiten dugu, streamingen bidez, ba, ematen ditugu debate batzuk, Euskal Herriak ematen dian debate batzuk, mundu guztiak ikusi dizazke eta ikusi esataria eta ikusi partertzen dutena. Bueno, nik horretaz oso kritikoa naiz, nik esaten dut kamera bat sartzela irratia dela bihurtzea beste komunikabide bat. Eta bat zegoela asmatuta, eta hori dela telebista. Batzuk esaten duten audiovisión edo nik pentsatzen dut, bale, estreminak eta lakoak egitea, ondo dagoela, baina soinuak badauka, berak badauka poterea, berez, eta zuk entzun alduzu irratzaioa, eta egia da, erabila dituzu beste tresna batzuk komunikatzeko eta informazioa sakontzeko eta esaten dutena kurrikulumak irakurtzeko eta hori nik horretaz irabiliko nuke, nik egia esan ez dut oso begionez ikusten kamera bat sartzea irratian ikusten da bai egiten dela, bereziki gero hoiek aprobetsatzen direlako albistegietan irudio eta internet, baina nik pentsatzen dut hori dela beste kamera bat jartzen dugunean jaz gaude irratiaren magia apurtzen dela, baina komunikabide hori badela beste bat, ez dela irratia. Nik hori da nire iritzia. Eta itxa zaratago jaten daiz, ni batzuetan iruditzen zait ere historia kontatzea ondo dagoela, baina egia da orain
hori ba irudia dagoela, beste komunikabide batzuk daudela, batzuetan larregi erabiltzen dela hitza irrati programa batzuetan, irratsaio batzuetan, eta arindu behar dela. Batzuetan nekatzen gara batzuak entzutez eta hitza, azkenean ematen du bla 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 dela. Eta horregatik ere errebindikatzen dut beste soinu horiek jartzea. Informazio ez da bakarrik kontatzea informazio bat, bereziki saio informatiboetan, beste ez da bakarrik esatea. Bada ere entzutea, jakin behar dugu entzuten, eta kontatu nahi dugun, entzuten duguna, eta ez dugu hori entzun gai jartzen, ez dugu entzuten. Eta hori gainera da, nik uste gizakio daukagun arazo bat, ez dakigula entzuten. Bueno, eta bihar badak izue, zuk aldera badakazu. Bai. Ez, irudia eta soinua, aipatzen zenuten. Oain 50 urte, nire txian ez zion telebistarik, irratian zuten gendun. Ez dakit zuen etxetan adako antzekoa. Baina gero, etxe guztietan dago telebista. Internetarekin irudia sartu zaigu leku guztietan. Orduan, lehen aipatu duzute Facebookak eta gauza guztiek, internetak eta irratia ez da galdu, egia da, irratian zuten deu. Baina tresna guzti horiek irratiak beretzat hartu ditu. Ni ez naiz kamarak eta irudia jartzeko zalea irratian, egia da. Baina azkenean tresna berri guzti horiek eta jendearen gain iritsi nahi badezu, nola bait iritsi behar dezu. Baina naiz eta kamara sartu streamingak eta jarri irratian, iritsi bada, irratia egiten zaitzen deu. Bestera batea, eta ez da lehen, oain dela 60 urte oain zuten zan irrati bera. Bai? Baina bada modu bat, ba, gaur egun, gure bai, nire seme alabak, edo 30 urtetik berako guztiak, edo 40 urtetik berakoak irudierekin sartuta gaudela, pues, beste era batea sartu behar diozu irratia. Sartu behar diozu iristeko, baina hizkuntzak ezberdina dira. Lehen egunkariak ere, izugarri handiak ziren, letra pila bat zuten, oain argazki pila daukate. Nuzet, edabideak aigeala pixka bat, oaideala egokitzen. Okay? Eta horrek ez dio, nahiz eta zuek esan magiarik ez daula, horrek ez dio irratiari magiak entzen. Irratia egin egin behar dalako. Egunero, soinuekin, hitzekin eta baita irudiakin ere. Horrek usten de, dik pixka bat, niritzi eman nahi nuen, esperientzi txiki hartatik. Bai, ados, eta baina eski gaineren, nik beti esaten dut, non entzuten dugu irratia? Holan, egia da, autoan irudikatu behar ditugu entzuten dutugunak, horrez dago ez kamerarik ez ezer. Etxean, beste zerbait egiten ari garen bitartean, normalean, zori da irratia daukan, ematen duen aukera, nik uste dut hori irratiak bakarrik ematen duela aukera hori, entzun daiteke telebista, ere bai. Baina irratiak ematen du aukera hori, osotasunean, beste gainera batzuetan dago horretik irratia, eta bat batean zaude entzuten zerbait, eta bat batean erreparatu egiten duzu, ba, ez dakit musika bat edo zerbait. Eta beste batzuetan gauean, ere horre jartzen duzula, lo egin nahi duzula, eta entzuten duzula eta irudikatzen duzu, eta kapazara gainera gauean irudikatzen mundu bat, eta gero zara kapaz oetik altzatzen. Batzuetan, eta hori adibidez Iker Jimenezek telebistarekin ez du lortzen, baina irratiarekin bai. Telebistak ez du atmosfera hori sortzen. Eta bai, nik zentzu horretan pentsatzen du bai badagoela, egokitu dela bestera, baina irratiaren funtzean dagoen hori ez dela galdu. Hori eta, zurekin ados. Ez dela galdu, ze zuaz, edo bazoaz korrika egitera, edo ondartzara. Nik batzuetan komentatu dut, bidai batera eta bapatean konturatzea, bidai batea bazoazela, eta ez daukazula ezer, ez duzula egunkaria eta hori, itzazen du, jo, ez ditu, ez dirik ematen. Joan, eta irrati txiki bat erosi, eta gutxienez badakizu ja bidaian zaudela lagunduta. Eta hori ez du lortzen besteak. Bai, orain telefonak, baina telefonak dauka irratia. Hori da, orain hori da, nik hori komentatzen dut, telefono mugikorrak egin diola favore handia irratiari. Nik hori uste dut. Eta internet bitarteko horretan jarrita,
are gehiago, zeren posible da, ba, esate baterako Kanarietan Euskadi Irratia entzutea, ez? Edo edozein beste edozein lekutan, esan edo, berezko lekua etzan horietan, ez? Ez dut uste irratiaren magia hori eta hurbiltasun hori galduenik eta edo galduko denik, ez? Azkenen ahotsak badauka olako zeozer berezia. Baina igual bai badaudela olako otxura, konsumotan otxura aldaketak, ez? Osea, segurazki hemen gauden guztio gara irratiaren garaikoak eta momentukoak, ez? Nik, bazdakit, amabi, amairu urtetan goratzen naiz goizean goiz jaikitzen nintzela, Espainia lasotxo entzuteko, gara jartan kanpoko informazioa edo zeuzer entzuteko zela, Mariano Ferrerrekin segitzen nuela edo, eta ia jaume bat izan da, ez? Eta gaur da eguna, oraindik irratia dela niretzat informazio tresna nagusia goiza hasten den horretan. Baina etxean ikusten dut baita ere semealabak gozaltzerakoan egiten dutela dela jarri eta albisteak entzute dituztela, baina entzute eta ikusi egiten dituztela, jartzen dutela hogeita lau orduko informazioa edo gisa hortakoa. Badago hor olako puntu bat, olako jauzi bat belaunaldien artean agian. Baina ez dut uste horrek dakarrenik galtzea irratiarena, zeren hor dago eta aukerak nik uste hor daudela eta hor segitzen dutela. Nik uste dut, ja, niko jargun dugula honetaz. Goratu behar dizuet, bihar irratiaren geroaz izango dugula, Joseina oso zauna dena didakoa eta Xabier Gizia. Eta, bueno, nik datu batzuk emanen, jake datuak batean zigaren, hor azkeneko soziologia inkestaren arabera, irratia bizet Euskadin, gehien bat etxean entzuten da. Eta, bai, gehien bat etxean entzuten da. Eta internet, esango nuke, zortzireun mila lagunek erabiltzen dutela internet egunero, orduan zan nahi du horrek asko esan nahi duela eta batez ere gero erabegira. Baina, bueno, pentsatzen dut bihar hortaz izango degula, gero bigarren zatian bihar sorpresa daukagu, baina ez dizuet esango, hartaratorri barko dizue, eta mila esker etortzagatik eta gabon pasa guztiok.